Zazpireunda berrogeita margarren urteroneko pintxua zein izangoan jakingo dugu gaur, eta antolakuntzako kide Iñaki Arregikin elkartu gare. Arratsaldeon, Iñaki? Kaixo, arratsaldeon. Hasteko eta behin, nondik dator ekimena, nondik dator ideia hau? Bueno, hau jatok bost komisio zek, ja udaletxean, zazpireunda berrogeita hamar urteko ospakizun hori dela eta, da nintxio parte hartzen, sozioekonomikoko komisio hortan, ez? Orduan, han zertu zuan, onartu zuan, itxurozu izango zala, beste gauza askon artean, Bergarako pintxo bat aukeratzea. Eta hori aukeratzeko, aukera mozkoen elkarteai, gure lehenengoko saiakera honek itxeko, da guretako pozgarrexea izendok, udalak guregan jarri daen konfiantza hori, ez? Eta, hortan ari gaitzuk, oso gustora sentitza gaitzuk, eta ala beharrez, elkarteai, negotzau pixkat, upadatxo bat emotia aurrera begira. Gaur jakingo dugu, zein dan pintxo irabazlea, baina badakit hau ustailera begirako ekimena be badala. Bai, gaur irabazlea izenkok, gehatzen dela Bergako pintxo bezala, bere izen propioekin, eta gero, ekainean zihar, bilerak inbiarra jauzku udala eta tabernarisekin, erakutziaz pintxo hori nola jartzen den, ze propiedade, ze kondizio, ze balore daukan, eta gero erak salmenta jartzeko ustailian zehar, eta gero handik aurrera be, nahi da behin guztian, ez? Finala da gaur, baina beratzi elkartek hartu de parte, eta aldez horretik bentsa final erdi bat edo beste kanporaketa atxo bat egon zan. Bai, guk lehenengo bildu ginean jaku behatzi elkartek, nahiko harreman iztua napar feriatik aurra elkartzea urtean zehar, baina udala atzien eukin ja nahi izango eskaintza ero aukera motia elkarte guztiai. Bergan izango etxoko eta mabi elkarte, eta udala atzien eukin ja zeinikek bestiei konbitxik pasago ez. Baina, guk kompromisoa mantenuko behatzirok eta hola jarraitzeko, eta lehenengoko humorean elkartean inzan saiekera, behatzirok elkarte guinuztan, eta han gehatu joan 3 elkarte. Gaur lehian daenak, hiru hortatik gehatukok eta ze hortan sentitza ditzuk gustora eta aurrera begirako pausotxo bat pentsatako emongo dela eta errexak baloreko dela lantxo hau, ez? Elkarte finalistaketako bat, Madura elkartia da, eta bertako presidente Ainhoa Bengoakin gazemen zagarpen. Ainhoa, pintxua, zein da izena eta zeintzuk dira ezaugarri nagusiak? Gure pintxuan izena da trampantojua. Eta, hau izena da, Bergaran jakingo duzuen bezala, oso postre tipikoak dira, tostoia eta erreienua. Orduan guk pintxo honekin itzen duguna da trampe hau, tostoia eta erreienua, ogi tostau batekin, eta gero ogi tostaua eta hartu pixka batekin itzen dugu tostoiaren aldaketia. Eta gero bestalde, txampiñoiekin itzen dugu erreienuana. Baina txampiñoi hoiei sartzen jau barruan maionesa pixkat, eta maioneziai kolore pixkat emoten dotzau azafran pixkat. Eta era hortara emoten dau, reienuak barruan iruaten daben krema hori. Antolatu zen finala zagarpen, eta genden elkartuta junta, eta esan ginen, zozen biako, sekula etxu parte hartzen artiko gauzetan, eta pintxo lehiaketara parte hartu, eta hasiera baten niko hotza izan zen, baina poli-poliki gustau jaku eta probak etxen, eta hori. Eta pintxoa daukan osagaiak ditzuk patatia, Bergaran, badearek ez du isoa hundi aurra izabala 18. mendian, gero porrua,
bakaiaua, kipulina, kipulia, berakatza, perrejia. Elkartia bera be jende desente ikusten dugu, alako ekimenak politxa di herrixan dako, ezta? Bai, nik uste dut olako ekimenak gehien biako zela eta jentiak elkartetan da parte hartu biako zala. Nik uste dut aberatza dela hori. Eta lehenengo madura geratu 27 puntukin. Nahiko azagundu ez da, Gu pentsatu zokuna da pintxo bat oso horreza, gero tabernetan eta itxeko, eta konponente batzukin, gero ez teixela oso nekeza izatia horrek topatzia eta erreza erondako be gertatzeko, zen maz. Ze sentitzen da? Zazpiron da 50 euroko pintxua, zegoena izatian? Normala, gu pixatu itxuta ere zukaldian, eta, Posa bai, ala? Posa bai. Ez nire atxik, hor nire atzetik da grupo bat, eta junta gazena ideiakin eta rollo honekin, eta, dane atxik, eta gero soziedadetik, bai. Gu be 50 urte betetzen duen madura alkarte bezala, eta, azkenian pixak irabaztia ez da txarra. Hore bat. Bai, nik uste du baietz. Epaimaikideekin gaz, azteko eta behin, zelako maila emun da biaurtengo pintxuek? Nik uste duen maila oso altua, hirurak, oso originalak eta oso gustu honekoak, nik uste dut hirurak maila bikainekoak, bai. Arauetako bat basan, Bergarakin zer ikusi zuzena zauken pintxua izatia, bete da, arau hori? Bai, irabazi duena bizitza, dauka Bergarago motibua oso garbia ikusi da, hori San Martin Agirreren motibua eta izan da oso politxa, ikaragarria. Zentzu dira irizpideak, zela balorau dozue, pintxo honen aukeratzerak orduan? Gehien baloratu dana da gustua, zaporia, horri emanotzago puntuaziorik altuena. Gero beste bada presentzia, presentzia hartzen duen, beste bada originaltasuna, eta azkena izan da egingarritasuna. Hau ikusita tabarnariek prestatu behar dutela, erresa izan da dila edo, hori izan da, bai? Eta, suposatzen dut, zaila izango zela erabakitzea, zein izan da irabazlia edo? Bai, zaila izan da, oso borroka politxa izan da, eta atzeko irabazlea, danak zeukan motibuak irabazle izateko, baina azkenean bakizu bat etarabia da eta baina danak goi mailakua.